Gabon Amets. Gaur saio berezi batean parte hartu duzu. Gustatu altzaizu? Bai, aski berezia izan da, esan saioaren horniduragatik, baina zerbait berri eta aldatzen zaigunean beti beste temple bat edo probatzen duzu, eta bai, esan aski gustora gelditu naiz. Eta zuri hori proposatu zizutenean segidan onartu zinuen edo... Ba, egia erran maiz aski zabarrak izaten gara eta esaten digute berso saio teknologiko bat eta sobera xeeki jakin gabe ere adostasuna ematen dugu eta gero eguna eta lekura iristean orduan jakiten dugu benetan zer den, beraz sobera pentsatu gabe, baina kontrako ezer edo errezela hondirik gabe baitz esan nuen eta gaur jakin dut benetan zer zen, baina ez nuken arazorik izango pentsatzen du. Eta zer da gehien gustatu zaizuna saio hortan? Uste dute saioaren umore puntuak goia behar bada uian eta unaita honintza puntuka aritu direla gertatu dela. Hori nola ikusteko parada izan dudan, nik hori ikusi dute plazara hori zentzat. Ados. Zuk ze harreman duzu teknologia berriekin? Aski ez hain preteknologikoa, baina hortik naiz hain urrun, bai biztan dena internet eta gure bizitzan guziz sartua da, eta mugikorrak eta ere, baina adibidez sare sozialetan ez naiz egundaino sartu, eta orduan behar ba aski preteknologikoa naiz alde hortatik. Orduan Facebook eta Twitter ez dituzu bat ere erabiltzen? Egia erran ez naiz sekula sartu eta ez dut konturik. Ados. Eta uste duzu horrelako saio motek badutela gero bat? Pentsatzen dut saio mota guztiak probatzeko beti irekia dela bertsolaritza eta izanen dela gero ere, beraz ikusi beharko da, behar bada adibidez Twitterren jendearen parte hartzeak integratzen dituen saio kopuruak edo saio motak zertan diren interesgarri, zertan ez, baliagarri den edo ez, saioak integralki bere baitan gerori baino, saioko ze elementu den baliagarri pentsatzen alda eta bai izanen dira pentsatzen. Ados. Eta zen galdera bat, badakizu zer den Web 2.0? Ez dakit zer den ez. Ados. Mil esker Raunitz. Bai.